Ikasleen izerak, Zorion Etxezarraga eta Kristina Uriarte. 2 urteko gelak, haurreskuntzako 2. zikloan utzi nahi dituzte. 0-3 zikloa hezkuntza sailan sartzeko, oztopoak besterik ez dituzte jartzen. Soilik, kontziliazio neurri gisa kontenplatzen gaituzte. Ez dute Haurreskolak Partzuergoaren doakotasuna nahi. Haurreskolak Partzuergorako aurrekontua handitzerik ez dute ikusten. Zorioneren egokitzaldia luze doa, 6 hilabete, eta oraindik ez dugu bere zereginetan ikusten. Ihes egiten eta eskutatzen saiatzen da etengabe. Ziurgabetasun handia erakutsi dute. Ikasturtea bukatu da umeentzat. Ez da bukatu. Familiak bueltatu daitezke aurreskolara. Ona ez, denak ez. Beno, agian bai. Ratioa, gutxi gora bera, geletan sakabanatu. Zuek ikusi, zuek kalkulatu. Egokitzapena ez, egokitzapena ez. Bai, baino dagokion kuota bai. Osasuna, langileen esku uztea, beraien ardurak alde batera utziz. Aurreskoletara, babesteko materiala espada iritsi, partzuergoak espadu diru sarrerarik egiten, txatxan, irtenbideak ezitzaileak atera ditzatela. Alde sozialarekin hartu emanetarako gogo gutxi. Aldiz, komunikabideekin interesa handia, bigarrenari eman baitiote lehentasuna. Aurre ikuspegi eskasa dute. Matrikulazioa, lanerako buelta, lan presentziala, telelana, babes material aurreskoletan, prebentzio planak. Hartutako konpromezuak betetzeko zailtasunak dituzte. Esaterako, kudeaketako aurre akordioa, arrisku psikosozialen ebaluazioa, lanpostuaren erreserbarekin borondatezko eszedentzia. Batzuetan badirudi ez dakitela ondo zer daukaten eskuartean. 0-1, 0 eta 1 urtekoak, asko mugitzen ez diren aurrak. Ez dute elkarlana bat ere gustoko. Erabakiak alde bakarrez hartzen dituzte. 0, 1, 2 eta 3 urteko aurrentzat doako, unibertsal, euskaldun eta kalitateko hezkuntza zikloa orain.